Zer da bakea zuretzat? Egun lasaia izatea, isiltasuna izatea, ala justizia egotea. Bakea ez da soilik gerra ez egotea. Bakea da ados jartzea. Hitz gutxiten esan da elkar ulertzea. Eta empatia izatea. Horretarako dago agenda 2030ko 16. helburua. Bakea, justizia eta erakunde sendoak eraikitzea. Estatu eta gobernu guztiek sistema efizientea eta batez ere gardena izan behar dute. Ustelkeriaren aurka egon behar dute eta gizarte ororen aukera berdintasuna bermatu behar dute. Baina bakea ez da soilik gobernatzen duten pertsonen ardura. Baizik eta pertsona bakoitzak egunero eraikitzen duen erabakia da. Eta munduan zehar hainbat proiektu oso polita daude. Adibidez, Ruandan. Genozidio masiboaren ondoren herrialdeak aurrera eraman ditu zenbait proiektu. Esaterako Gakaka ekimena. Programa honen bidez elkarbizitza eta barkamena sustatzen da. Auzitegietan eta beste organismoetan parte hartzen du. Eta pertsonak hobeto elkar ulertzeko balio du. Beste adibidea da Costa Rican egin dutena. 1958an Costa Ricak bere armada desegin zuen. Defentsarako dirua, hezkuntzarako, osasunerako eta ingurumenaren zaintzarako bidali zuen. Horrelako proiektuak ikusiz, bihotza itxaropenez betetzen zaigu. Bakea ez da helmuga, baizik eta bidea. Eta bakea egunero eraikitzen dugu. Munduko gatazka eta konflikto guztiak diotenez konpondu aldira. Eta guztion artean lortu aldugu. Gogoratu bakea bidea dela.